Kaixo, eremu elektrostatikoaren hurrengo ezaugarri garrantzitsua aztertuko dugu. Potentzial elektrikoa. Potentzial elektrikoa baldin bada, energia potentziala karga positibo unitateko, horrek esan nahi du, izango dela karga honek sortzen duen eremuak daukan ezaugarri bat. Bai? Kargak sortzen duen eremuaren ezaugarri bat da, eta baldin badator hortik karga bat edukiko dugu energia potentzial bat izango dela, eta energia potentziala izan daiteke positibo edo negatibo datorren kargaren arabera edo eremua sortzen duen kargaren arabera. Karga positiboa baldin bada, alderapen bat indar bat edukiko dugu, eta alderapen indar horrek sortuko diguna izango da horrelako eremu lerroak, kanporantza, bai? Gogoratu, eremuaren intentsitatea badela indarra karga unitatea. Orduan, eremuaren kanpoan dagoen karga positibo bat erakartzeko egin beharko genuke eremuaren kontrako lana. Geuk egin beharko genuke indarra eremuaren kanpo dagoen karga bat eremu barrura ekartzeko. Orduan, potentziala positiboa danean, guk egin behar dugu lan bat. Hori emango dugu lan negatiboa. Eta karga negatiboa bada, eremua sortzen duena, edukiko duguna izango da eremu lerroak barrurantza, bai? Gure honetan esan dugu badela horrela baldin bada eta negatibo bada, edituko zaigu minus K, Q, zati R karratu. Orduan, karga negatiboa denean, indar lerroak izango dira barrurantza. Eta orduan, kanpoan dagoen karga positibo bat, naturalki, esan dezakegu, etorriko dela eremu barrura. Izango dira eremuaren indarrek partikula erakarriko dutena. Hortaz, egiten da lana izango da positiboa. Potentziala negatiboa denean, gure karga negatiboa dalako eta potentziala ateratzen zaigulako negatiboa, positibo eta positiboa dalako, potentziala negatiboa denean, ez dugu guk inolako esfortzurik egin behar, txarto esan da, baina bueno, kanpoan dagoen karga positibo unitatea gugana ekartzeko. Eta positiboa danean potentziala, eremua sortzen duen karga positiboa danean, karga positibo bat erakartzeko indar bat egin behar dugu. Badakigu positibo eta positibo elkar alderatzen direla, negatibo eta negatibo elkar alderatzen direla, eta positibo eta negatibo elkar erakarri egiten direla. Hau beti buruan euki, hau argi euki eta indarra zein dan argi euki ez gero, dana azaldu dezakegu primeran. Orduan, potentzial elektrikoa eremuaren ezaugarria. Zergatik, karga bakar baten araberakoa dalako, eremua sortzen duen kargaren araberakoa. Venga.